esan zuen Sarak. Erraldoiak nire lagunak dira. Nola izango dira bazure lagunak? Panpinak dira eta... esan zuen Axelek. Baina Kaieten anaia Rebek ez zekiten txikienak gordetzen zuen sekretua. Bere erraldoiek bizia zuten. Egunero jolasten eta abesten zuten elkarrekin, baina etxekoak gerturatzean erraldoiak isiltzen ziren eta Kaieti bakarrik entzuten zitzaion. Arratsalde batean, ezkutaketetan jolasten hasi ziren Axel, Egoi eta Sara. Kaiet bere erraldoiekin jolasten ari zela. Eta orduan ikusi zuen Sarak erraldoiek bizia bazutela. Ohe azpian zegoela ikusi zituen Kaietekin dantzan. Axel, Egoi, erraldoiak bizirik daude! Baizea, txoratuta zaude. Erraldoiak plastikozkoak dira. Ez, benetan, etorri nirekin eta ez egin zaratarik. Hiru anaia arrebak Kaieten gelara gerturatu ziren, eta atearen zirrikitutik begira jakin zuten txikiaren sekretua. Baina, zer da hau? Nola ez diguzu ezer esan orain arte? Azer nolako sustoa hartu zuten Kaiet eta erraldoiek. Ezin du inor gehiago jakin gure sekretua. Lasai, hemendik aurrera lauroka bestu eta dantzatuko dugu erraldoiekin batera.